Musikebarren egongo dela eszenatoki nagusia, jasaldiak urteotan zehar aldatu izan ditu bere egoitzak, getxo aldatu duen neurrian, eta Portu Zarratik Trinitarioen parkendegira joan zen, gero Fadurara, San Nikolas plazara, eta bueno, Bihotzaleita gero, orain, eta hemendik aurrera musikebarren izango da. Esan duen moduan, 17 talde izango doguz, 80 bat musikari eta guztira 20 kontzertu izango ditugu. Eta musikariak bai Euskal Herritik, Euskal Herriatik, Espainiatik, Europaren bat herrialdetik eta Estatu Batuatik etorriko dira. Kontzertu nagusietan izango dugu hasiko gara Andrea Motizekin, Kataluniatik datorren abeslari eta trompeta jole gaztea. Izango dugu hirukote bat, Julian Leitzen hirukotea, hau Estatu Batuetako gitarra jolea da. Hirugarren egunean, Kenny Barron eta bere hirukotea izango dugu, eskarmentu handiko piano jolea. Eta azken bi egunetan izango dugu apur bat izen ezagunenak. Alde batetik Madeline Pego, abeslaria, eta bestetik Kubatar, Klanite jolea, Pakito de Rivera eta bere taldea.